Opa, Garbine da naiz eta Hendaiatik gai naiz. Itxialdiak Lekukoa sailaren 3. eta azken novela idazten harrapatu nau, eta hortan nahi naiz egia esan da, zaila dan arren. Beraz, Larraitzek, sail osoaren protagonistak alegia, aurreko 2 novelatan sortu zaizkion korapilo guztiak dauzka orain hontan askatu beharrak. Batetik, bere amarekin daukan harreman gatazkatsua. Horren inguruan, eta udan zaindu duen amonari esker, hainbat gako ulertuko ditu, naiz eta ez dan nahikoa izango, beren harremana xamurtzen behintzat lagunduko die edo elkar errespetatzen. Bestetik dago, lehen novelatik arrastaka datorrena, alegia korapilo nagusia edo segada. Hilketa hori nolatan gertatu den argitu beharko du, ezeren gainetik, horren ondorioz etorri zaiolako hekatonbea, mehatxu anonimoak eta bar, eta hori argitu gabe ezingo dulako aurre egin. Eta azkenik daude bihotz kontuak. 2. liburukia irakurri dunak, badaki ura hunditan sartu zela Larraitz, eta horri ere arre edo so egin beharko dio. Eta momentu zoixe da esan dezakedana. Mila esker eta laizter arte.